Bai, listo, nik entzutot. Zelan, Mikel, genelo bat ipintzeko? Zeuk abiso guztasun erizta. Vale. Belarretxo kontrol betxo, baina. Jotali da besoluzioak eta geza emototza,
Zubizarreta tekniku hau da horrengo da. Ingerra teknikuen undidoien jokua ez da erreza izango. Ni neuke ikustu duaten diferentzia txikizaz igual tekniki gehiago erungo zala. Bueno, finalerdiak astera doaz, guk pilotak osea daukagu eta honena izango da paretik kendu eta protagonistei euren lekua ematera jaialdia astera doalako eta benetan irrikaz daudelako pilotari gazte hauek ikusteko. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak gertu, epaiarekin batera, paseioa egiten, Gerriko Gorriz Eki Irribarria eta Gerriko Urdinez Beñate Zubizarreta, Aramarra eta Ataundarra, nor baino nor gehiago, bi anaiak profesionaletan eta bigarren partidan hariko den Ekigurenen anaia ere profesionaletan ari da, beraz gaurkoan lau protagonistetatik 3 anaia profesionaletan dute Enrique eta horrek ere zerbait esangurako du. Bai, hortik ikusten da, nokedak utzi betan hori zerrentzun be badekela, da jakiteko motibuaz datozela bizok. Bueno, Leon Castilloa egin dute, sosketa egin dute eta txapak urdin erakutsi dugu horren bestez lehen sake egiteko aukera Beñate Zubizarretak izango du, hortxe da gustoko pilota aukeratzen. Ezaugarri ezberdinak dituzten bi pilotari dira, Irribarria eta Zubizarreta. Bai, nik pentot ezaugarri ezberdinak duk. Irribarria joteli hau eta resoluzio eta pelotik gehiagoetaten daena, da Zubizarreta asko tekniku hau. Da, ibiltzen dabe, Zubizarreta asko nipentot hobeto biliko dala eta kasi guztetea eta Zubizarreten alde hundi barik, Bueno, hortxe, bi pilotariak 2005-koak dira, horrek esangura du, bata zein besteak gaztetxoak direla eta oraindik ere bide luzea dutela egiteko. Lehen sakea, Beñate Zubizarretak neurketa astera doa, Olazar txapelketaren lehen finalerdia astera doa, Kaiolako finalerdia hortxe da. Beñat, sakea egiteko gertu, abai hartu, eta eskuinez, pilota eskerparetaren bila, eskerrez ondo errestuan Eki Irribarria, bolea sartuko da Zubizarreta indarrean, Ekik eskergantxoa zabaletik bildu egindu Zubizarretak, eskerrez emateko moduko pilota zuen horre Eki Irribarriak, baina ez du asmatu bat eta huts. Bai, horre peloti horrek ez ez duki, hori eramateko peloti izen da, ez dugu azartu eskuen da. Ez da beru. Akaso erasora pasatzeko aukera ikusiko zuen eta ematera joan da eta bueno, ez du gozatu eta bere alegina zuzenean txapapera bat eta huts lehen tantoa Beñate Zubizarretak egin du eta hortxe da, bigarren sakearen bila, Ataundarre gaztea. Lehengoan kontuak atera zizkidaten, Ataundarra aipatu eta Ataunen pilotan ondo hariko direla esan eta gehienak Lazkaoko pilota eskolan aritzen dira eta bronkantzun behar izan nuen Enrique, beraz Lazkaoko pilota eskolan lanean ari diren ere, bezarka edar bat hemendik eta segi dezatela lanean. Bueno, hortxe da, bigarren... Hori bolan da, lanin badabiz de mutil asko dek eta, mutil asko dekenak lan asko enbidau eta normala hori. Bueno, bigarren tanto ere egin du, Eki Zubizarretak, Beñate Zubizarretak, kasu honetan eskuinez, bebetik jokatu du eta ezin eraman Irribarriak 2 eta huts aurretik Ataundarra. Pilota eskuetan, Eki Irribarriak Zubizarretari eman dio, eta hau badoa, 3. sakearen bila. Aurkarian non dagoen begiratu, sakea egin aurretik, eta hortxe da, sakea indarrean egindako izan da, eskerrez jaso Irribarriak, eskuinez sartuko da Zubizarreta, eskerrez Irribarria, pilota luze jarriz, orain aukera erasora pasatzeko txokoan behartu du aurkaria, esker gantxo egiteko aukera Irribarriak, ondo txokoan utzi, bikain defentsan
Ataundarra, orain erasora pasatzeko aukera izango du, Irribarriak eskerrez jaso, esker gantxoa, bikaina, Beñate Zubizarretarena ondo jokatutako tanto izan da, bien partetik Irribarriak ere behartu du bai Zubizarreta kasu honetan, baina honek ondo erantzun du defentsan eta gero aukera izan duenean, esker gantxu neurtu bati esker, tanto amaitza lortu du, 3-huts. Bai, domina gehiago Zubizarretak, Irribarriak emonik gehiago itxotza pelote, Zubizarreta ikuste dut hobeto. Edartu amaitu du, bigarren kuadroan aukerakoa zuen, baina bikain gurutzatu du, eta hortxe 3. Tantoa, Beñate Zubizarretak. Beste sake bat egiteko gertu, 3-huts, aurreratu da Ataundarra. Sake egin du bebetik, indarrean hau ere, eskerrez ondo Irribarria, zabaletik sartu beharko da Zubizarreta, erasora pasatu da Irribarria bikain, eskerrez gurutzatu egin du, orain boleaz txokoan luze, tanto ona jokatzen ari Irribarria txokoan utzi du, entregatu egin du, aukera izango du Zubizarretak eta lehen aukera baliatu du hortxe lehen kuadroan eskerpaetaren ondoan eskuinez bipareta efektuarekin 4-huts ondo jokatu du Irribarriak, baina azken erremate horretan oparitxoa egin du eta garesti ordaindu du. Ondo ibili da, eta zulora jodaen bolean ez dugu ondoa sartaute horre entrega bitza, eta hor opari zinezko Zubizarretai, horma bizek, ero efektu ero zozer horretan abili da Zubizarreta. Bertan zegoen eta azkenerako tanto amaitzeko aukera oso ona izan du. Baina Irribarria ere gustatu zait, tantu honetan. Ez du tantorik amaitzerik izan, baina gauzak ondo egiten ditu. Txukun, 4-huts, Zubizarreta irabazten. Berriz ere, aurkarian ondagoen begiratu eta sake egiteko gertu. Bebetik, eskerrez, gora, ematera joan da. Bai, eman behitza. Bai, ez da konformatu buena egitearekin, ematera joan da. Dominatzera pasagura zuen eta bere aleginak goiko koltsoira 5-huts, aitaren batean aurreratu da 5-tantuko errenta lortu du Zubizarretak. Bai, goiko koltsotik gora. Bueno, 5-tantu baino buruz ez da. Ez da. Ikusi jenda Zubizarreta hobeto. Oro jarretia. Sentsazio hobeak ematen dizkizu. Sentsazio hobiek. Bueno, ikusiko dugu 5-huts, aurretik Zubizarreta, sakera. Eskerrez hartuko da Irribarria, orain eskerpaetetik bizi atera zaio eta ezin jaso 6-huts. Hori ez da izen, erun ez etxeko moloko zaki ez da izen, Bueno, baina Irribarria ere hasiko zen, buruari buelta emoten, eta 6-huts, eta 6-huts. Aitaren batean gainera, Aitaren batean. Partida azkar doa, tanto azkarrak ari dira jokatzen. Bueno, azken biak sakez izan dira. Hor da ba, Beñat Zubizarreta. Beste sake bat, 6-huts aurreratu da Ataundarra. Gauzak ondo eginez gainera. Eskerrez Irribarriak, orain botera jarriko da lauan Ataundarra, eskerrez Irribarria erasora pasaguran, ez du mina hondirik egin, orain txokoan luze jokatu guran, aurre egiteko keinu egin du, azkenean atzera egin behar, eskuin sotamanoz Zubizarreta, eskerrez txokotik txokora luze jokatu du kasu honetan Irribarriak, botibolea zorain, esker gantxoa ona Zubizarretak behartu egin du Irribarriak, baina ondo defentsan Irribarria, orain pilotaren bila Irribarria, esker gantxoa erdi-erdikoa ez du gurutzatu, eskerrez eraman egin du Ataundarrak, bipareta egin du Irribarriak, eraman egin du Ataundarrak, Irribarriak atzera, tantu biziari dira jokatzen, eskerrez zabaleratzen egin du da, benetan asmotxarra zuen hor, eta bikain botatako jokaldia izan da, baina ez du asmatu horren bestez, lehen tantu Irribarriarentzat 1-6. Ez que tantu oso ona polita izan da, eta atzenen gordun saldute ikusi da nien lau kuadroti zabale daolan arrizketia. Baina gaizto jarri du, ondo urte malotza. Intensio guztiarekin botatako izan da, ez du asmatu behartuta ere bazegoen apur bat, nekatuta ere bai, baina... Nekatuta, behartuta eta danak. Da honino arrizgau topera. Bai. Bueno, izan badutze... Txalo egin behar. Ikera ipizaba ningu Irribarriak. Ez. Bueno. 1-6, Enrique, lehen sake egiteko aukera eki Irribarriak. Hor da Aramar gaztea. Lauan botegin, luzegi izango da, horre... Erreztasuna, peloti joteko. Bai, gorputzari aparteko violentziarik eman, aparteko
Bultzadarik eman gabe luze jartzen duenek pilota, atzean jartzen du. Bueno, neurri hartu behar, Kaiolari, neurri hartu behar. Bai, Kaiolari neurri hartu behar. Hor da Irribarria, beste sake bat egiteko gertu. 1-6 momentu Zubizarreta irabazten. Bai hartu, orain bai, betik, sakea, eskerrez Zubizarretan, nahi duen egiteko aukera Irribarriak, txokoan luze eman da, jaso Zubizarretak, nahi zuen egiteko aukera zuen hor, 1-erdian eskerrez hartu da Irribarria, uste dut txokoan amaitza gura zuela, ez du gozatu 7 bat oparitxoa. Nik pentsatu gauzabi, pentsaitu gula, zelengo nupe zabalerako tipu hartutzat, da gero zulora moru ninjote gauzabi, pentsaitu gula pentu batera, eta gero bat abiniz. Ez, eta oparitxoa. Bai, oparitxoa. Dominatuta zeukan... Bai, dominatuta eta tantu bestin alde jutia. Bai, horrek mina ematen du. Bai. 7 bat, horren bestez, bainat Zubizarreta irabazten. Bueno, hor da, Zubizarreta, momentuz haize alde, eskerrez hartuko da Irribarria, pilotaren bila Zubizarreta, ez du bihurritu, ez du gurutatu, indarrean Irribarria, eskerrez Zubizarreta, boleaz Irribarria txokoan luze, eskerrez Zubizarreta, orain pilotaren bila joa da, Zotamano sartu da Irribarria, txokoan dejada egindu kontrarazoan Zubizarretak ezin jaso Irribarriak sortearen tantoa herriko urdina daraman Zubizarretaren zat. Oingoen aukidu ukeri Irribarria tantu amaitzeko, Zubizarretaka itzan erregal oparitxo bat itzata, ez dago aprobetxau eta gero bera galdu. Nik uste dut tanto askotan ari dela aukera izaten, baina ez da baliatzen ari. Ez da baliatzen ari. Ez dago inspiratuta gaurkoan momentuz bentsat Eki Irribarria eta atxeen hartzera bi pilotariak bueno, ekik hartutako atxeena da, eskatutako atxeena da, eta ondo egindakoa. Ba, besti ondo da bila. Hori da, eskate arnazara apur bat hartu, eta egoerari buelta emateko aukera izaten duen, hori izaten baita helburua. Ba, nino, sortzitxe bat, buruzburuko partiduetan buelta asko goten da, nino, baina, etxako ikusten Irribarriai dominetako tipuik bestiek joko gehiago erakusten dut, ibili erein behoi da bilarreka da izta eta... Ez da asmatzen ari gainera, aukera izan duenean ez du asmatu. Ez du asmatu. Eta Zubizarretak gehiago asmatu du, gehiago. Erosoago ikusten zaigu, ez? Erosoago, asko erosoago da Zubizarreta. Asko beto jogatzen. 8-1. Zubizarreta da bere mailan, Irribarria nik ustote bere mailatik era da dela gor. Hori ere gertatzen da buruz-burukoetan. Zaila izaten da biek maila euren maila eman eta parte hundia ikuste, hori zaila izaten da buruz-burukoetan. Batak emoten modu, igol bestiek ez da, eurrungo handik aztebetera alrebez behil da. Hori da, sakea Zubizarretak eskuinez orain Irribarria, errestoan bizi, boleaz Zubizarreta, eskerrez hartuko da, lauterdian Irribarria indarrean, zabaletik botera jarri da Zubizarreta, eskerrez orain Irribarria, hor aukera zuen bitardian jokaldia egiteko Zubizarretak ahalegin du da, txokoan deja da egiten, baina bere ahalegina zuzenean. Txapara 2-8. Ba, ez dugu aukera garbi-garbi zebe, harriz gau da, eta txapi jokotza eta zuerte txarra. Hori da, horre eskerrez, txapa gainean jarri du Irribarriak eta pilotaren bila joan da Zubizarreta ez da konformatu jartzearekin, jokalde egitera joan da eta kasu honetan txapara joan zaio. 2-8, Eki Irribarriaren zat, beste sake bat egiteko aukera. Olazar txapelketan gaude, final erdiak Kaiolan, azteko Eki Irribarria eta Peñate Zubizarreta, ondoren, Oier Aristegi eta Iker Egiguren, gaur jakingo dugu, zeintzu diren finalistak, hilaren 31an jokatuko dira finalak, eta hortxe ba. Egaman egindu Zubizarreta txokoan utzi du, baina entregatu egindu oraingoan ere Irribarriak eta gero kontrarazoan eskuinez deja da txokoan efektuarekin, salduta zegoen ordurako Irribarria, bere buruarekin azerre, 9 eta 2 harrik hor txikusten ari gara errepikapena, dominatu egindu hasiera baten tantoa Irribarriak, baina gero aurrera egindu eta eskerrez entregatu egindu eta erraz utzi dio aurkariari. Gero peloti, apur bat ez du, beren gudera morun behon, ormara bekua kolapen eta apur bat eta oso opari hona, eta hola opari zekin ezkero Zubizarreta horreko tantu kuadro bat eta erdizen
gero zaila errepeti. 9-2 ari da irabazten Zubizarreta. Eskuinez, indarrean ondorain Irribarria. Zabaletik Zubizarreta txokoan goxo utzi du, bikaina Irribarriaren tantoa, ezkerre paretean sartu zaion pilota, ezkerrez txapainan utzi du, goxo, orantxe ikusten duzu errepikarpena, bikaina izan da, Irribarriaren tantoa. Oin behin jago ondo. Lehen bino zaila guki dugu. Oso zaila da egin duena egitea. Hormagaroin pelote izartu esku eta zuluen efektuaz dejadia. Ezker sotamanos. Bai. Hori merito hondiko jokaldia izan da. 3-9. Bueno, Irribarria ere hasi dela tantoak egiten. Barranketan da, apur bat partidu ikusten, apur bat. Doin artien ez da guina, ez dutza monberen maila egeta. Horde Irribarria, sakean, eskerrez hartuko da Zubizarreta, jaso, Irribarriaren aukera bitardian, Zabale ireki egin du, gero horre Zubizarretak behartu, orain bera da, larri dagoena, pilotaren bila Irribarria, esker gantxoa, Ekiren esker gantxoa nola bihurritu duen txapainan, 9-9. Oingo tantu oso, Irribarriak ondo jokatute eta ondo amaitute. Peloti emon da. Azken biak talentu hondikoak izan dira. Holan segitzen badau, emongo zagerleku Zubizarretai. Partida aldatu daitekela uste duzu. Bai, holan iken badau. 9-9. Batikin da, beste lau egileik ez, Hori bai. Horrez da. Gaina, ahalmena izan ezkero, kapazitatea eta hauek badute. Bai. Hortxe da, sake egiteko gertu. Irribarria, ondo errestoan Zubizarreta, Irribarria botera, txokoan luze, oraingoan ez du pilota bihurritu, pilotaren bila esker gantxoa, ireki, baina bikain kontrazoan Zubizarreta igerri egin dio, eta ez duen ez behar de moduan gurutzatu, gero aurrengo pilotaka da, bizia izan da Zubizarretarena, txokoan luze egin duena, eta tanto 10-4. Bai, gero jarri besta ondoinek, gorputzera etorrezeko pelotit ezin edun. Bueno, adi egoten da, Zubizarreta adi dago, eta honek hankabizkorrak ditu, eta oraingoan ere erraz iritsi da Irribarriaren esker gantxora, eta ondoren kontrarazoan tanto egitea lortu du. Zubizarreten behen errestasun hoizera, holako entreak eta opadetxek hartuzkeo, tantu amaitzen. Ez du barkatzen, ez da? Ez du barkatzen, tantu amaitzen oso ondo daki. 10 hori doaia hundia da, Ba. Sake egiteko gertu, baina Zubizarreta. Eskerrez, hau ere eramatekoa zen, baina ezin eraman, 11-4, 3. sakea, dagoeneko Zubizarretak. Zailagoak eraman ditu Bai. gaurko partida. Ez dago, eskun ondo sartu eta bera. Hor. Amaika talau. Hor da. Behinat Zubizarreta. Momentuz abantaila erosoarekin. Dominatzen ari da. Abantaila eroso, ez partidu apurtuto nio, Baina polita bai, abantaila. Oraindik ere, lanean jarraitu behar hori bai. Ezker gantxoa, Zabaletik Irribarriak Zabalean jokaldia, jaso egin du Zubizarretak, Irribarriaren lanak orain, eskuina ez eraman, txokoan utzi du Zubizarretak, iritsi egin da Irribarria, pilota atzeratu, bolea sartuko da Zubizarreta, Irribarriak nahi duen egiteko aukera, Pipar eta Legezarrekoa, baina ez da ona izan, iez egin dio, botea kontragantxan egin du, 12-4. Intentzen hona izen da, apur bat zaile, bai goitxotik jo dau. Txapaganin, onda Zabaleko txapaganin, berat orma bizo joteko leku honin, onda, bai. Jodaben alturi asko ezkero, errezak kanpa urtetia. Berriz ere jokoa eten du, 8 tantuko errenta, orain arte, 6-8 aurreratu da Zubizarreta, gero 4-9 gerturatu da Irribarria, eta berriz ere 8 tantuko errenta, orain arteko hundiena, 8 tantukoa, 12-4. Zubizarreta irabazten. Behin 8 tantuko errenta hartuz, gero, eta partidu gero naiz dobetotxoa jokatzen hasi, zaila izeten da buelta motia. Batzutan bai, 7-8 tantuko tajak eta inezkero, bai. Zer egin beharko luke, Irribarriak, honi buelta emateko? Zer izua jokatu bai bentzeta.
da luzia eta baina lehenengo eta behin erregalo eginez. Bueno, ikusiko du, lortzen duen edo ez. Behinat Zubizarreta altxatu da. Eta aurki, altxatuko da, Eki Irribarria. Pentsakor, normala da, galtzen ari da eta zerbait behar du, egoera iraultzeko. Irribarria pilota eskuetan hartu, bat eskuetan sartu, kontzentratu eta arrestorako gertu. Antzeko zerbait, baina sakerako Beñat Zubizarretak egin duena. Horra Zubizarreta, badoa. Sakaren bila, lautardian bote egin, eskerrez. Lautarditik ondo, errestoan eskerrez Eki Irribarria gaina erasola pasagura du, esker gantzua entregatu egin du, Zabaletik bildu eta gaizto jarri, Zubizarretak ondo Irribarria, orain Zubizarreta bera da, esker gantzo sartu dena, Irribarria bita erdian eskuinez, ez du behar den moduan bihurritu orain boleaz indarrean, Zubizarreta behartu guran, honek pilota arrotu eta Irribarriari eroso jokatzeko aukerarik emanez, orain txokoan luze Irribarriak esker gantzoa ona edarra, izan da Zubizarretaren zara, defentsan ere bikaine kasu honetan Irribarria, erasoan bipareta boleaz egin du Zubizarretak entregatu egin du, deja da ona Irribarriak txokoan, iritsi egin da Zubizarreta pilota atzeratu du eta gero hirugarren kuadroan Irribarriak ezin eraman izan du oraingoan. Eki Irribarriak tanto amaitzeko aukera ez du lortu eta azkenako beste tantu bat. Urdin 13-4. Bai, tantu gogorrain jegero, nipen dut bera pentsu da amaitute, gola, zulo izan dejadi efetuaz da. Ondo botatako izan da, Ondo botatako, bai besti heldu. Bai. Daia Irribarria itxitxe, ero, bueno, tanto, nipen dut pentsatu, ostantzin bekantzute, tanto oso ona eta gogorra jokatu da. Bizkaia desesperauta ere bai. Bai, ja... Tanto ona jokatu dute oraingoa ere, ona izan da, baina... Bai, oso tanto ona. Eta tantu parekatu guztiak urdin erortzen ari dira, danak alde batera erortzen ari dira. Hori txarrezetan da partidu azteko. Tantu da, pelota egin beti alde batera justia. 13-4. Ari da irabazten, Beñat Zubizarreta, Ataundar gaztea. Hor da Beñat, sakean, eskerrez eraman. Eskuin sotamanoz Zubizarreta, eskerrez ondo Irribarria, Zabaletik moztu eta luze jarri Zubizarretak, orain boleaz txokoan Zubizarreta, txokoan entregatu egin du dejada eginez, Irribarriak ere nahi zuen egiteko aukera zuen, hor txokoan dejada egiten ahalegin du da, baina eskerkada txarra, beko koltsoira, 14-4. Tantu asko horregaletan Irribarria, hain behar. Ahoko zulu noki du pelotu dize, bai, apurba kantzaute, bai, dejadin txapapera, bertatik horreko koro galduzkero, zaile partidu. Bai, hori da. Ez da ari bere aukerak baliatzen. Ez da bere aukerak. Eta Zubizarretak ez du barkatzen. Ez du barkatzen. Bere maila emoten ez da bile, gero nioko horrek aukero galduzkero, zaile. 14-4. Amartantuko errenta orain arteko hundiena, Beñat Zubizarretak daukana. Oso aldeko momentuz, neurketa finalera gerturatzen, Ataundarra, baina oraindik ere lana biribildu behar, eta handiagoak ikusitakoa gara. Eskerrez errestoan Eki Irribarria ondo, botera jarriko da Zubizarreta, eskerpaetan luze jokatu du, eskerrez Irribarria, barruan da, Zabaletik moztu berriz ere Zubizarretak aurrera joan da Irribarria, horre sustan harrapatu gura zuen Zubizarreta, boleaz sartu da, baina entregatu egin du, erraz iritsi da Zubizarreta bipareta egin du, eta 15. tantoa ere bai, hortxe errepikapena. Bai, boleaz oso erretik guran junda, bai, zerbait aldatu guran. Kristo no parez itxitza tantu kuadro terdizen da, hortik Zubizarreta zuluen dejadi zein normal bizez berak gudak nahiten da neukeri itxitza. Bai, eta preso zeukan eskerre paretean harrapatuta Eki Irribarria eta bipareta efektuarekin egin du. 15. tantoa lortzeko, 15-4. Zuk uste baino gerrezago doa. Bai, nipe partidu gogorra guzungo dala, baina sarri pa estendio laguk, partidu gogorra izango dalakuen da... Hautsi egiten dira.
Hautzi. Hori gorengo mailan ere gertatzen da, beraz, Bai. Gaztetxoekin, ohikoago izango da. Bueno, sakea luzegi orain, Beñate Zubizarretak. Bai, urten lehenko maila makina bat olako, ba. Partidu alde batera izango da leheti lakun beste aldera irugazi. Bai, eta eskerrak horri, bestela akabo. Bestela aspertu egingo inateke, beti favoritoak irazten badu akabo. Esfalego nobedadik. Hori da, gu nobedade behar ditu. Irabazi dezala honenak, guri berdin itzaigu nork irabazten duen, baina nobedadeak eta bizitasuna eta ikuskizuna. Txeda, sake egin du Zubizarretak, eskerrez Irribarriak bolea sartuko da Zubizarreta indarrean. Eskerrez Sotamanoz, ez dakit zehazmo zuen Irribarriak zehaz mehatz, baina ez du asmatu. Azarte gualau ez zeiti, gutxinaren zabalera luzetu edo... Postura raro xamarra zen. Postura raruen. Da, jokaldi raru. Apur bat gogaituta. Apur bat ja, ez dakit, amore manda edo bintzat lekuz kanpo. Ni penentut baitz, apur bat ikusi da bela eziotzala ezerrein. Bueno, ikusiko dugu, 16-4. Ez da momentu erreza izango, pilotariarentzat. Final erdi batean, eta 16-4 galtzen joatea, ez da erreza izan behar. Baina, ikasi egin behar da horrelako egoere jaurre egiten. Hor da eskerrez Irribarria, errestoan ezin, kontrakantxara bere alegina, 17-4. Ondo sartutzazku hormara, orduko prisaka sartu du, baina ondo egun dau, baina zabaldu larre. 17-4 gontxe, baina partidua apurtu dala. Bueno. 13 tantuko abantaiarekin, Beñate Zubizarreta, sakerako gertu, atandarra, eskerrera behiratu, aurkarian ondagoen ikusi, eta sake egin du. Eskerrez, ez oraingoan ere Irribarriak, 18-4. Sakez 5. Okerespana Horrike. Horren beste ari alda sakatzen gaurkoan Zubizarreta, zure ustez? Ez, altzetako baiz, batzu sakaitu ondo be, baina 5 tantu iteko beste, 3 bataz, nipendo Nahikua. Bueno. 3 bat ba. Hor da ba, sake egiteko gertu. 18-4, Beñat Zubizarreta finalera gerturatzen. Sake bat, oraingoan ez da egit, hor gauza raroren batero egin duen, zerbait. Beroi beharri beztain pelota da. Apurra bat behorrepentan da, minio atzeratxua urtotza, baina jarri beztain pelotara. Eta inguruko begira horrek gurasoak ere ikusi ditugu, aita bai bentsat, eta ez da egin norbaiti begira zegoen Irribarria, baina bai, pixkat lekuzkanpo eta apur bat amore manda, burumakur, bueno, sufritzen, une honetan, sufritzen. Bai, sufritzen. Beroi bai, Hori da, bera. Ratu napazetan ez da. Ez, gehien sufritzen ari dena, bera da. Pilotaria bera, hemen protagonista, bera da. Eta gustora, konzentratuta, eta momentuz haize alde duela, beira bazten ari dena, Beñate Zubizarreta, berea ondo egiten ari da. Bai, Zubizarreta oso partidu onda jogatzen da, eta entradak itzik, lelokerizek ez da, ondo ametzen da amaitu, eta barriketek ez dago. Da izen beholan inbideu, Serio jokatu, eta, 26 minutu neurketa zidenetik. 19-4 ari da irabazten Zubizarreta, 6-8 aurreratu da, gero 10-4, eta hortik aurrera, 19 arte. Zubizarreta. Partziala, azken partziala, 10-8. Eskerrez Irribarria arrestoan, erasora Zubizarreta txokoan utzi du, iritsi egin da Irribarria eskuin Sotamanoa kasu honetan Zubizarretak, eta gero tantoa egin da zuenean, nahi zuen egiteko aukera zuen, zabalean deja da egiten egin du da, baina bere alegina kontrakantxara 5-19. Oingo nintzeko oparize Zubizarreta, baten biban da, oingo berapen jago oparize. Entregatuta, zuloa argi ikusi du hor jartzea zen. Bai, jartzea izan, bai. Ez du ondo jarri. Eta Saskira, zuzenean Eki Irribarria. Opari hori zer da, erlaxazioaren oparia? Ez. Hori ondo urtu maltza posa hongo zen.
beste laguntzeko ingen. Naiz da klub bateko izen, hor barruan zugi gantzik edabilen nien. Ez dago lagunik, ez dago lagunik. Hor inor ez da hoten izteko. Elkar ondo zagutuko dira, eta... Gero tutxatik urten da gero lagunek izetie, bien. Ordura arte ez. Ordura arte ez. Da izen bolan, bidau, Hori da. Sakean, Eki Irribarria, ondo errestoan, ezker gantxoan ez du gurutatu Irribarriak, eskuinez bizi, Zubizarreta, botera jarriko da orain Ataondarra. Txokoan luze, Irribarriak eskuinez, Gozakaitz, orain aire sartu da, zabalean zain Zubizarreta, bildu, ezkerrez Irribarria, bitardian, horre deja da egiten ahal egindu da, baina zuek ere entzungo zenuten ikusentzuleok, txapara, 6-19. 6-19. Bai. Ezke, oin hartin oso ondo da Zubizarreta, danak ondo. Ointxe, itu, berape txapabik, bueno, besti pesosak, bentaki euki bideu. Bai. Katzen bat egitea normala da. 6-19, Eki Irribarria sake egiteko gertu. Abai hartu, eta Pabloa. Ezkerrez Zubizarreta, botera jarriko da Irribarria, luze jokatu du, pilotaka da ona da. Jaso egin du Zubizarreta, Irribarriak txokoan, orain bai, bikain jokatu du Eki Irribarriak, lehenengo eskuinez pilota luze txokoan behartu egin du aurkaria, eta gero Zubizarretak entregatu egin duenean, hortxe errepikapena Enriken, nola utzi duen goxo txokoan. Ez da izen da narreza, jotoko zazau bastartu intzako pelotei eta holako galtzi bezarritzen zuertetan. Bai. Baina azkenako zazpigarren egin du eta ondo jokatutako izan. Bai, oingo tantu, ondo jokatutako. Batez be, azken aurreko pilotaka da eskuinez jo duena hori bizia eta oso ona izan da. 7 eta 9, Irribarriak 7, Zubizarretak 19. Hor da Irribarria. Honek ere, aurkarian ondagoen begiratu eta sake egin du motzean, ondo errestoan Zubizarreta, txokoan deja da Irribarriak, ez da deja da ona izan, ala aukera izango du pipareta efektuarekin, itxingo da Zubizarreta, txokoan behartu Irribarria, honek jaso, bolea indarrean Zubizarreta, Irribarria jaso, Zubizarretak luze jokatu du, esker sotamanos bikain Irribarria, Zubizarreta behartuz orain, bigarren kuadroan eskerrez gurutatzen ahal egin du da, esker gantxoz, baina bere alegina berriz ere, Bieko koltsoira eta ez da, esker gantxoarekin ez da kosatzen ari. Tantu amaitzen da nien Zubizarreta asko fresko hauten da Irribarria bine. Irribarriak asko kantzaute amaitzen du tantu. Eta tanto batzuk nipen galditu dela kantzaute daudelako. Bueno, 20. tantoa egin du Zubizarretak, baina Zubizarretak 27 ari da irabazten. Ataondarra. Ia oraingoan. Zer egiten duen. Beñat Zubizarreta, sake egiteko gertu. Ezkerrez, Irribarriak ezin, txapara zuzenean errestoa, 21 eta 7, 6. tantoa. Bueno, oingo esaki izen behin eta batu ditza bai ez dugu godaltzau eta haitekun da txapara. Ingerra erun dugu, buena haiteko beste bai, betxotik. Bueno, aitaren batean, azken sake egiteko aukera izango du Beñat Zubizarretak. Hortxe da, 21 eta 7, txaloak, Ataondarra entzat. Partida ona jokatzen ari den pilotari gaztearentzat. Azken sake egin du, eskerrez sartuko da Irribarria. Eskuin sotamanos, ez du asmatu honengoan, ez du asmatu Zubizarretak bere alegina beko koltsoira 8 eta 21. Pentsetote zabalera jote jundala, Jokalde egitera joan da? Bai, sotamano zabalera jote jundala peloti, bai, horre danok. Beraz, magia eginda amaitza gura zuen partida, ez da? Bai. Bueno. Etza ondo atera eta ondorioz, 8. tantoa, Irribarria entzat, 8 eta 21. Hor da Irribarria.
Zegin behar da. Gauzak zail daude, baina zegin behar da. Hemen ez dago amore materik. Sakea ona da, eskerrez ondo errestoan Zubizarreta, horrezta ondo jarri Irribarria, boleaz atzeratu, eskuinez orain Irribarria aire sartuko da Zubizarreta, ireki egin du, ondo Irribarriak bildu bakarrik ez, baizik eta aurkaria behartu, gero entregatu egin du eta orain nahi duen egiteko aukera Zubizarretak, honek ere ez du asmatu, sartu egin zaio pilota, bipareta efektuarekin eta azkeneako bai, neurketa amaitu du, bikain jokatuta finalerako txartela eskuratu du Beñat Zubizarretak, Olazar txapelketako lauterdiko finalerdian, lehen finalerdian, Beñat Zubizarretak 22, Irribarriak 8. Bai, resultaduk emoten da bena frontoien behi jantzea ikusi da, Ze frontoien asko egeitzen da zera, Zubizarreta. Bai, askoz gehiago izan da, pentsa 6 eta 8 aurreratu da, gero 2 eta 8, 10 eta 4, 17 eta 4, eta azkenerako 22 eta 8, Enrique. Bai, 22 eta 8. Tenentexego oso estu izango dela, baina bastante errezkunta. Zuk esan, Zerau. Bueno, hementxe daukagu, gaurko protagonistetako bat, Beñat Zubizarreta, finalerako txartela eskuratuta, pentsatzen dute gustora Beñat, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko, oso guztua ez. Banegin aurkari oso horra neukela, eki txikitatik ezagutzen eta ikera harri jokatzeu, eta uste baino beto bai. Bai, hasieratik ondo hasi zara, 6 eta 8 aurreratu zara, 10 eta 4, gero 10 eta 8ko talkada egin duzu, bueno, gaur dena egin duzu ondo eta ez diozu aukerarik emanekin. Bai, ez, hasieratik saiatu naiz atope azten, intensia egin, eta azkenean nik uste asmau dutela ez, alde hartzen saiatu naiz, asmau eta oso guztua bai. Elkar ondo ezagutzen duzuela, aipatu duzu, ume-umetatik, daukazuelako elkarren berri, horrek zer egiten du lagundu, edo kasu honetan mesedegarri izan da, edo kaltegarri ere izan daiteke? Bueno, esazuna ez, edaeko beha, txiki-txikitatik batea, askotan bai ez, laguntzeo, baino bestentzak gore lan dueke, ezkenen ezagutze galako, bain kontan egiteko gauza eta oso guztu. Beñat, Olazar txapelketako, Kaiolako finalean zaude, zer suposatzen du horrek zuretzat? Ikaragarri ez, oso txapelketa garrantzitsu ikaragarrizko pelotarikin eta finala dute plazer bat ez, netzako. Eta bukatzeko, orain bigarren finalerdia jokatuko da, aukeran eman behar dizut, ea finalerako zein nahiago duzun, Egiguren edo Aristegi? Irazte hona torrikoa, alik eta hauen prepauko finala, eta irazte hona, saiako naiz beha irazten, eta bueno, hoxe. Gozatu. Eskerrik asko bai. Bueno, hauetxek gaurko lehen irabazlearen esanak, gustora Beñat Zubizarreta benetan partida ona jokatu duelako, arlo guztietan menderatu du aurkaria, eta orain ja finalarekin pentsatu behar, bien bitartean, bigarren finalerdia aurki hasiko denez, guk tartetxo hau aukera erabiliko dugu, astero legez, ostegunero legez, atzera egiteko denboran, eta gaur 2005era egin behar dugu orduan, Jon Apesetxea eta Mikel González aritu ziren Kaiolako finalean, eta hauxe gertatu zen. Biparetak, gurutzatu gabe, ondo bildu du Apesetxeak. Jokoa zabaldu Berriztarrak, Eutsi Goizuetarrak. Santo Luzeadoa, barruan da. Gora. 3 eta huts. Hemen aukera izan du Mikel Gonzálezek. Bai, aurkin ditu 3 kuadroan pare bat pelota agintzen hasteko. Bat eskuinez ondo moztu du, baina laburtxo. Eta, eskerrez ondo dominatzen du esku hori Jon Apesetxeak. Ondo atara du pelota ura. Eta gero, Jon, nik eneban uste, baina printzipioz momentuz bintzet tantoa lantzen dabil, ez doa airearen bila, igual, aurrerantzean
hori topauko dau, baina printzipizioz ondinon bintzat, tantoa atzean lantzen dabil, eta bere terrenoan esan genke Mikel González menperatzen dabilela oinartean bintzat. Jaso Gonzálezek. Motore, Pesetxea, jaso ere Gonzálezek, orain ezkergantxoa, kanpora. Ondo jotako ezkergantxa izan da. Bai, baina pizkat igual zabalei egonda, osea, kantxa erdian egonda eta larregi zabaldu dau. Igual horrez ez eutzen Bape mesederik ingo frontizian apur bat zetasun pikin bat badago eta apur bat joera gehiago hartu daue zabalerantz pelota horrek eta justu badabe kantxatik kanpora pelota eta Mikel segituan beste pelota baten bila. Eta gainera nik uste sakerako pelota fuertea nahiko dagoela berriztarrak, batez bere garaipena horretan hor lortu lezakelako, saketik min asko inez. Ezker paretaren kontra sartu du. Hirugarrena saketik, ez? Hirugarrena bai. Azken bi hauek eta bere bigarren tanto ere saket lortu du Mikel Gonzálezek. Bai, asko sakatzen dabil, ohiko moduan eta horrek egin dutzu orain artean minik gehien Apezetxeari. 11-5, Apezetxea momentuz, sakez estu bakar bat ere egin. Hau jaso du, hau ere zen gozoa. Pasa. Kanpora, bai. Lautereko marrazatzetik egin du bote Mikel Gonzálezen pilotak, bigarrena. Marrazatzetik jarri duen bigarrena. Hori emanda joan da, baina bera bi kuadroan egoala kontuan izen da, dana eman dutzo, baina txapaganean barik apur bat goraxiago eta nabarmen gainera kanpora joantxako eta segituan Juancho Pedetxeak deitu dutzo Joni zer erabaki hartzen daben, nola jokatu horreantzen apur bat partiduari neurri hartzeko edo. Haundi eman dio, bai. Bai. Lastra. Hau, falta. Gara, itxarreko falta, Jon. Bai, oso txarrekoa. Sake izan da, 15-18 markagailoa, falta, zabalduz. Dejada. Lekutatik egin du bipareta Gonzálezek. Arrotu, buruz behin pasanaian Apezetxeak. Eutxi Gonzálezek, tanto polita doa. Ondo González. Apezetxeari da gintzen, González defentsan. Agintzera pasatzeko aukeran da berriztarra, ordu, biparetak, aixa llegatu da Apezetxea eman egin dio, jaso Gonzálezek, bila, txokoan, harrapatu, jaso Apezetxeak eta baita Gonzálezek eraura tantoa Jaun Andreo. Zabalean, bikaina, Artizan egon. Aurreko pelotaka Mikelek pasintzi pizkat izango baleu. Eskerra sartu eta Zabaleraz gozo eroan da tanto egingo eban, baina ez da asmatu eta gero artista lanak egin dituna goizutarra izan da, ez? Baina tantoa partiduko tanto izan dela. Ikusgarria izan da tanto. Nahasia. Bai. Hor nikoa egin dago benotarekin, eta gero hori, Apezetxeak hori beroan, hori beste arreza izan, eta hortzi izan da, hor itxaron apur bat eskerrez. Baina pilota garrapat egin du bera. Bai, eta hor aukerako etxio dutza, eta hor bai... Hor, doktore bukatu du. Batean. Tantok merezi zuen horrelako amaiera. Bai. Baina, 18 eta 19. Hortxe dago. Emozioa bintzat, badeuku nik uste joko onabe bai. Orain artean agintzen beti Mikel izan da, baina aurreko kuadroetara jokoa etorri danean, logikoa da moduan, eskubiz eraman beharrean, eskerrez, da horre ja lasai, zer egin pentsatu. Momentuz berriztarrak, kontu bakarra egin beharra dukolako, baina ondinon kontu Jon Apezetxeakin. Aso du sakea. Sake derra eroan da bai. Gurutzatu Gonzálezek, ezkerrez luzatu Apezetxeak. Arrotu Gonzálezek, Aidez. Toko lutzinea izan du, etxai ondo geratu. 22-19
Mikel Gonzalezek irabazi du Lauterdiko Dakar txapelketa. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Bueno, hortxe, dagoeneko, bigarren finalerdia jokatuko duten bi pilotariak kantxan, Iker Egiguren, gaurkoan Gerriko Urdinez, Oier Aristegi, Gerriko Gorriz, Egigureni, egokitu zaio, lehen sakea egitea. Enrique, zetra sartzen diozu, bigarren finalerdi honi? Ba, bigarren finalerdi lehenengo entrazia apur bat hartzotzat. Bata da injertzu egia, da besti joko gehiagakona. Baina, nipen eta aiztegik lehengu nigomoroko partidu inezkero, baina alako partidu iti kostakoako eta partidu ongo da pentot hemen beha. Ze bata injertzu eta bitxi joten du, baina bestik ormabitxek eta zabalera eta ondo jogaten dute joko onditzeko eta partidu politizilik. Bueno, hortxe, bi pilotariak gertu hauek, lehen finalerdiko baino kapur bat nagusiagoak dira, lehen esan dugu 2005koak zirela Irribarria eta Zubizarreta, kasu honetan, Egiguren 2003koa da, eta Aristegi lauretan nagusiena zaharrena 2001koa. Hortxe da, sake egiteko gertu, Iker Egiguren Azpeitiarra, Ezkertiarra, hor da. Ezkerrez luze jokatu du, lehen tantua jokoan, pilotaren bila, ezkergantxoa gurutzatzen ahal egindu da, ez du behar den moduan gurutzatu, baina gaizto jarri du pilota, eta gero, bikaina, Ezkerrez paretan luze efektuarekin pilotak da bikaina izan da, Enrique, bat eta utxeko tantoa, bikaina amaitu du Iker Egigurenek partidako lehen tantoa. Bai, partidu hori trazia jartzozaten. Bata injertzu du, besti jugadia zapur bat enredekete da. Hortxe ikusi dugu errepikapena efektuarekin nola jokatu duen, eta bikaina izan da, pilotaka da, bizi-bizia eta Eharra, hortxe da Egiguren, sake egiteko gertu, ondo atera zaio Ezkerpaetetik Aristegiri, barruan da Egiguren txokoan luze, Ezkerrez Aristegi, orain botera jarriko da Egiguren, bosgarren kuadroan, hor da Aristegi, Ezkerrez, dominatzera pasatu guran, eskuinez hartuko da Egiguren, Ezkerrez Aristegi, indarrean txokoan luze, lauterdian, orain pilotaren bila Aristegi, dominatzera pasagura du, kantxaren erdia hartu gura du, eta horretarako aurrera pauso eman du, txokoan luze jokatu du, behartu egin du Egiguren, honek nahiko egin du jasotzearekin, Eharra, zabalean nola jokatu duen luze txapaineko bikaina izan da, ze ondo jokatu duen, tanto honetan Oier Aristegi. Bizek jokatu dago oso ondo, Han Egigurenek zulotik entregutza baten peloti eta gerortik hartu dago mandu zerak. Aristegik eta geratzen amaitu bezabalera moztute oso ondo. Oso ondo, horre errepikapena ikusten ari gara, hirugarren kuadroan nola hartu duen. Nahi zuen egiteko aukera zuen, baina gero egin duena benetan bikaina egin du, jokaldi bikaina zabalean. Oso ondo. Eharra izan da. Bueno, bana marka joan, lehen berdinketa Aristegi pilotaren bila aurrera egiteko keino egin du Egigurenek, baina gero atzera egin du Ezkerrez, errestuan txapagaina, justu, txokoan luz Aristegi ezin gero, hor laugarren kuadroan, Ezkerpaetan apur bat sartu egin zaio Egigureni, ezin jaso bi eta bat lehen aldiz aurretik Nafarra Lekarauzko mutil gaztea. Bastartu jako eta ezin erun. Kinelan gaur euneko 60 Aristegin alde dut, euneko 40 urdin. Bueno, katedrak gorriaren alde egin du, baina argi ez dago kontua, Argi, nire dut argi ez dago. Sake egiteko gertu, Oier Aristegi. Ezkerrez hartuko da Egiguren, pilotaren bila Aristegi, ezkergantxoa indarrean, ona da, jaso egindu Egigurenen, nahiko egindu Aristegirentzat beste aukera ona, bipareta ezkerrarekin, jaso egindu Egigurenek, defentsa bikaina erakutziz, bolea zero Aristegik, Egiguren orain dominatzera pasatzea aukera, Ezkerrez pilota ireki, bildu egindu, kasunetan Aristegik, berriz ere ireki, Egigurenek bildu Aristegik, aire sartuko da orain Egiguren entregatu egin du Aristegi nahi duen egiteko aukera, honek ere ez du behar den moduan gozatu Egigurenek bipareta efektuarekin, horren ondo menperatzen duen jokaldi hori, ondo iritsi da Aristegi, txokoan Egigurenek, Aristegi txokoan luze, Ezkerrez atzeratu guran Egigurenek, tikitaka bizia, Egigurenek entregatu Aristegi txokoan luzea, zetanto ari garen ikusten. Hirugarren kuadroan ezkergantxoa Aristegi, zabalean zain Egiguren pilota bildu, boleaz, ondoren Aristegi txokoan luze, tanto benetan bikaina ikusi dugu, eta azkenean Aristegi izan da boleaz, tantoa txokoan amaitu duena, 3-1. Bikaina ondo jokatute eta gogorra. Bien partetik, bien partetik. Atzenien gatu da Egiguren be, eta doblauta.
hor deskantzuz eskatzea ondo ikustot. Oin 15 egun pasau zana Suizarretaz da unai amean oaz zikeran, zehare polago tantu gogor bat igen, hilen 30 San Andres egunin. Da ero 10 tantu itzazen segizen. Gorputzari ezin buelta eman eta ordaindu egin zuen, ez? Bai, jonek gatu ina partidu, da ondo gatuta, holako tanto bat inikuen, arnaze hartu eta errekupero bintzetatzen. Gelapur bat hartu, horre denpora gutxian berriz ere energia berreskuratzeko eta bai, benetan bikain jokatutako tantoa izan da, bakoitzak bere armak baliatu ditu, Ariztegik bere abiadura, bere indarra eta Egiuren bastarrak nahazten ahalegindu da, azkenerako ez du lortu, baina jokatzeko dagoela, erakusten ari da. Bitxek jokatzeko eta holako tantu egiten behitu argi, bata ero besti... Lehertuko. Bai. Bizi mugitzen du pilota Ariztegik, horre... Besti ondo dominitan da, zabaldu eta zulora eta partidu gogorra ikusten da. Bai, pelotaria da. Iker Egiguren, momentuz gorria nagusi 3-1. Egiguren aurreratu da markaioan, baina aurrengo 3 tantoak errenkadan Ariztegik egin ditu. Aurrelari nafarrak eta horren bestez 3-1 aurreratu da markaioan. Sake egiteko gertu, beste sake bat egiteko gertu, Oier Ariztegi. Hor da, Lekauzko Mutria. Sakea egin du eskuinez, eskerre sartuko da, horre Egiguren, baina eramateko modukoa, ez du gozatu 4-1. 4-1, bai. Akaso aurreko tantoaren nekea ere bai, edo... Egon nino horroten da, egin gota alditxu eta horrek asko. Bai, hori da. 4-1. Este sake bat egiteko gertu, Ariztegi. Bai, hola, lehenengo tantu eta hola tantu bako horraitiek partidu izten deuz, harritzen erabakitxe, Hor da Ariztegi, Eskuinez eraberean Egiguren, esker gantxo indartzua Ariztegik, Egiguren behartu zonek arrotu pilota, bere buruari denpora emateko, Luz Ariztegi biziari da mugitzen pilota orain aukera dauka, eskerrez indarrean, bertan zegoen Egiguren, pilota atzeratu egin du eta Ariztegi behartu, honek arrotu, bere lekua berresuratzeko, zabaletik Ariztegik bildu, eskuinez hartuko da Egiguren, txokoan luze jokatu du, Ariztegi eskerrez irutardian, bipareta beharra, bipareta! Legezarrekoa eskerrez engainatu egin du erabat Egiguren 5-1, txapelak entzeko moduko tanto izan da. Ez dut pentsau behin Egiguren, ezkor postura normal bizeko ezkero, efektu hartzen dauera eraganera, eskerrazko ezkero hortik. Hortxe, ikusi errepek, baina 3-1 jarri da. Hor, efektu hartzen du ezkerreko orman da, ero zabalin juten da. Ze ondo, botatako bipareta izan da, edarra izan da. Da, ze gitxitzen iten hori jugadei, ondo inezkero. Indarra behar da horretarako, Eman egin behar zaio pelotari, Eta eman dio bai, Ariztegik eta edarra izan da tantoa. 5-1, ondo jokatzen Ariztegi, ezin zaio zer horpeiratu, Bizi mugitzen du pilota eta nagusitzen ari da, ondo errestoan orain Egiguren pilotaren bi Ariztegi esker gantxoa indarrean. Eman da, ondo esalako. Sekulako abiadura ematen dio pilotari. Aire zein botera, oraingoan biltzeko modukoa zuen Egigurenik, bertara etorri zaiolako, parera etorri zaiolako pilota, ez dakit jokalde egiten alegindu den edo zer, edo txokoan mosten, kontu ez du asmatu, 6-1. Ariztegik biziago mugitzen du pilota. Bai, oso bizit, bera dominitan tantu denbora guztien izan eta horrek asko zango edo. Hortxe da, sake egiteko gertu berriz ere Nafarra, sake luzea da, barruan ala ere, ondo errestoan Egiguren, bipareta efektuarekin Ariztegik iritsiko da, iritsi da Egiguren, bolea sartuko da Ariztegi, txokoan luze, hankauna dituela erakutsi Egigurenek, gainera eman egin dio hor eskerrez, botelazterrean bikain Ariztegi, boleaz sartuko da orain Ariztegi txokoan luze Egigurenek bikain, pilotakada bikaina da, orain tanto amaitzeko aukera izango du, esker gantxoa, ona da, jaso Ariztegik, beste pilotakada bat egitera behartu du. Egiguren, bipareta efektuarekin egiten alegin du da, eta azkenean bere alegina kontra kantxara sekulako tantoa jokatu du Egigurenek, beste edozein aurkarien kontra nahiko izango zen tantoa egiteko, baina Aristegiren hankak ere ikaragarriak, pentsa zabaletik eraman duen hori ikaragarri izan da,
eta ero txokoan luze jokatu beharrean bipareta egiten ahal egindu da, eta ez du asmatu, zazpi eta bat. Biparetak egiten ez dugu azartu ondo, ez da eskuiturra zehuzea, zabalen da, punxako pelotia frontu zer dira. Iez egin dio, orain aitaren aginduak, jasotzen Egiguren gaztea, Iker gaztea. Bueno. Tantu horrein beha. Bai. Eta Egigurenek ondo jokatu du, Ezin zailo, zer horpe ez du ondo amaitu, baina eta Aristegiren hankak, biziak. Fakultadiek aineketan da, pezuek eta emon da. Ondo prestatuta dagoen seinale. Bai. Zazpi eta bat. Bueno. Bikain jokatzen Oier Aristegi. Nahi du Iker Egigurenek, baina momentuz ezin du. Ezin du. Iker Egiguren jokatzeko. Bai. Baina bestiek mototan abilaria espelutia ezin. Ezin, hori da. Hortxe markaioak erakusten diguna, gaurko protagonistez gain, zenbat edoan, markaioa zazpita bat ari da irabazten Aristegi, eta esango dizuet, gaur Kaiolakoak ari garela kontatzen, datorren astean berriz, ostegunean, binakako finalerdiak jokatuko dira, lehen finalerdia, eta emakumezkoen Kaiolakoa ere bai, Olatz Arrizabalaga eta Leire Garai hariko dira norbaino nor gehiago jaialdiari hasiera emateko, eta ondoren Mate Irurita eta De La Fuente Aldabe, eta abenduaren 22an, Aldaik aurkariaren zain jarraituko du, Salsamendi minartuta dagoelako, eta Muru Eskuza eta Igoa Ugarte Mendia binaka. Beste tantu bat, txokoan luze jokatuta 8 bat, Enrique. Bai, egin berandu ero, tominete morun eta da Egiguren. Bizi, finala ordenetan ondo ikusi genuen Aristegi oso ondo, eta gaur ere bai. Hor da sake egiteko gertu, Nafarra, eskerrez, Egiguren ondo, ea zer egiten duen Aristegi, txokoan luze, pilotaka da ona da, aurkaria behartuz, botera jarriko da, bikain horre Egiguren, botera luze Aristegik, ea Egiguren zer egiten duen, txokoan luze, aire sartuko da Aristegi entregatu egin du, ea Egiguren entzat zer, txokoan etejada egin du, Aristegik eraman, bipareta efektuarekin ona da, iritsi da, baina ezin jaso, berriz ere, perfecto egin behar izan du, jokaldia. Egigurenek bere bigarren tantoa eskuratzeko 2-8. Enrique? Bai, tanto ona, Tanto ona jokatu du, Horrako batzuk itxunak arranko lehiketa, agarri itxun tanto batzuk eta ikusten partidu polit bat. Eta ze ondo, menperatzen duen, jokalde hori bipareta efektuarekin. Eskumiaz. Final laurdenetan ere, zenbat min egin zuen, da Kortasarren kontra okerrezpanago. Kortasar da Ituarte. Bai. Bueno, hortxe da. 2-8. Bueno. Egigurenek ere nahi du. Eta hori garrantzitsua da. Bai. Da, jokatzea etorri da. Hori da. Iker, sake egiteko gertu. Eskerrez, sakea motza da, baina hor eskerpaetetik hilda atera da pilota, 3-8, hor eskua sartuko aukerarik ere ez du izan hori izan da, Aristegi. Tanto izan da. Bueno, sakez egiten duen lehen tantoa, kasu honetan Iker Egigurenek. Hor da, Azpeitiarra. Beste sake bat egiteko gertu horrengoan luzeagoa. Aristegik ezin, hau ere ezin, bitanto errenkadan 4-8. 4-8. Bai, Aristegi bere aixi aldeta da bilen nien oso bizia, bestaldera irteako nire, asko imoruen. Bueno, ikusiko dugu, 3 tanto errenkadan Egigurenek 4-8. Hor da, Iker. Partidan sartzeko aleinean. Sakea motza, eskerrez ondo Aristegi, orain pilotaren bila Egiguren. Indarrean, ireki, jaso Aristegik, botera jarriko da Egiguren. Txokoan luze, eskerrez jaso Aristegi, pilotaren bila Egiguren. Horre, indarrean bolea ondo moldatu da, Aristegi defentsan eusten ari da orain Zabaletik Aristegi dominatzera pasatzeko aukera dauka, txokoan entregatu egin du Egigurenek,
deja da egin du txokoan Aristegi, ondo Egiguren, Aristegi entregatu, Egigurenek nahi duen egiteko aukera, ireki egin du, behartu egin du Aristegi, orain bolea jarriko da txokoan, Aristegi jaso, txokoan eharra Iker Egigurenen tanto azkenerako eskerrez txokoan hilda, utzi du bosgarren egiteko, baina ze ondo jokatu duen tantu honetan, nola mugitu duen aurkaria, eta azkenean txapaineko bikain bati esker, 5 eta 8koa, bosgarren tantoa lortu du Azpeitiarra. Bai, lehenengo injau zabalera planti ina engainau. Da gero justo txapain, dalan da guzti behize heldu ina, Bai, bere burua lurra botata, ez du aparte izan, pilota hori jasotzea Aristegi, baina ze ondo jokatu duen, Iker Egigurenek tanto hau. Bai, oin partidu konetan tantutan beste itxura bat. Bai, esan dugu. Markaioan atzetik nabarmen joan arren jokatzeko zegoela, eta ikusten ari gara jokatzeko dagoela. Bai. 5 eta 8, lau tanto, segidan egin ditu. Iker Egigurenek. Honek ere finala jokatu gura du, Ilaren 31an. Horda Egiguren, sake egin du, eskerrez Aristegi, gora. 6 eta 8, 3. tantoa sakez, Enrique. Bai. Eta... Saketi bakarrik ez da izaten, gero ekarti horre bizek sumartu bidabe. Bueno, orain joko eten duena Aristegi izan da. Aizaren norabide apur bat aldatu egin da, Enrique. Bai, aizi norabide aldatu egin jabin. 5 eta 8ko partziala, lortu du Iker Egigurenek. Eta hortxe, ari dira bi pilotariak, euren botilleroen aginduak jasotzen. Eta nik eskertzen dut, horrelako pilotari gazteak, botilleroekin egotea eta euren aginduak edo laguntza jasotzea. Bai, jogarrez botilleru izima da pelotari txendako bat egingo kasu. Takina. Bon, hortxe, agindua jaso eta jaso, 6 eta 8. Bai, sartu da partiduen. Bai. Eta ondo jokatuta, ez dira izan aurkarien oparia, baizik eta bera emeritu izan da. 6 eta 8 Egiguren beste sake bat egiteko gertu, bitantora gerturatu da. 8 eta bat aurreratu da Aristegi, baina 5 tantu errenkadan Azpeitiarrak 6 eta 8. Eta beste bat ere bai, laugarrena sakez, 7 eta 8. Oin korredori balegoz non alde dirua. Orain auskalo, orain bat baino gehiago urduri harriko litzateke, baina afizionatu mailan ez dago korredoririk. 7 eta 8. Enrique. Bai, beste partidu bat ikusten da, lehenko tantutan bino. Bai. Atzera saki hartzen da ningu abizan bat Aristegik, baina, bueno. Baina horretarako lehenengo, sakia berreskuratu behar, Hor da, Egiguren pilotaren bila nahi duen egiteko aukera, zeharra, eskergantxoa kantxaen erditik, bizia ondo neurtua, bigarren berdinketa, Zaldibarren Olazar txapelketan, Kaiolako bigarren final erdian, Egigurenek 8, Aristegik 8. Bai, hemen datoz. Bai, goitik bera aldatu da neurketa. Egigurenek bere pilota hartu duenean eta sakearen jabe egin denean, 4 egin ditulako sakez, baitaren batean, 7 eta 8ko partela lortu du eta neurketa berdindu du. 8. Hor da Egiguren. Txokoan luze, pilotaren bila doa, eskerrez ireki, bildu Aristegi, bolea zorain txokoan Egigurenek, Aristegi defentsan, erra pilotaka da, pasatakoa eraman egin du Aristegi, bipareta efektuarekin, iritsi egin da Aristegi, benetan hanka bikainak erakutziz, biak ala biak, tanto bikaina jokatzen ari dira, bata erasoan besta defentsan, hor da, Egiguren lautik, pilota eskerrez, kantxaren erditik indarrean Aristegi, orain lanak Egigurenek, Aristegi nahi duen egiteko aukera, eskerrez deja da egin du, bipareta bere burua lurrera botata Egigurenek, eta gero zabaletik ezin eraman
Aristegik 9-8. Bai, tantu gogorrain, eta azkenien begatu da, alduin ja, bai, gorputzai buelta egimun ezin peloti barrure sartzeko. Ze, klar, joda honien zabalera begir onda, da, klar, zabalera begir eta barrure joti ez da erreza. Bai, ez zelago palizia hartuta. Bai, hortxe, atxena apur bate hartu du. Kantxako laguna ere, behar den moduan garbitu behar hori, izerdi patxetan dagoelako Aristegi, 9-8. Eta tantua ondo jokatutako izan da, bien partetik, Da gogorra. Gogorra. Da zelako ainik eta alzekin jaristegik, holako asko iten badu horpe zaturi pagauko dugu, da. Bai, hankak ikaragarria ditu, Da ondo gertuta. Bai, ondo prestatuta etorri da. Zaldi barrera. 9-8. Egiguren ere bai, 8-8 partzela lortu duta. Hor da, sake egiteko gertu. Pilota luze, kasu honetan Egurenek, ezin eraman, 5. sakez. Ez txako eskun sartu, ez da eskuaz ondo jo, eta urten ditzen eskutik, eskerrek orma eta ormik endutzen jara dana. 9-8 partzelaren ostean, 10-8 aurreratu da Egiguren. Era bat aldatu da, goitik bera aldatu da neurketa. Enrique. Oraindik ere parekatu dago, baina... Ondino partidu luzi dago, Ba. Baten batik gasolina metxu harta. Ez dago pronostiko argirik hemen, Ez da hemen. Hor da, sakerako Egiguren. Sake hona da, eskerrez bikaino oraingoan Aristegi, Egigurenek nahi duen egiteko aukera, txokoan luze jokatu du, esker Sotamanos Aristegi, botera orain Egiguren, erasora Aristegi indarrean, dominatzera pasatu guran, botera Aristegi, Egigurenek eskuinez, pilota bildu, eskuinez Aristegi, eskerrez luze txokoan bikain Egigurenek hor 3. kuadroan, eskerrez sartu behar izan du Aristegi, baina oso behartuta pilotaka bikaina izan da, bizilotakoa zuzena luze jokatutakoa, 11-8. Ba, ize, buena injau, eta buena inbalau tanto zan, ara ailegetik Egiguren ezagun. Pare bat tantutan, ia pasatutako pilotak kasunetan ez du eraman, baina aurreko baten eraman egin du, eta Aristegik edozein posturatan pilota eramateko gaitasuna dauka, jasotzeko gaitasuna dauka. Baina Egiguren oso ondo jokatzen ari da orain, oso ondo. Bai, 10-8 partzela lortu du Azpeitiarrak. Eta 3 tantuko errenta dauka. 8 eta batekotik 11-8 pasatu gara. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Iker Egiguren, eskuinez hartuko da Aristegi. Pilotaren bila Egiguren, esker gantxoa indarrean, ireki egin du, bildu Aristegi. Egigurenek eskerrez txokoan luze efektuarekin. Bai, karagarri ematen dio, botera jarriko da Egiguren, barruan da. Hor txarto neurtu du, jaso egin du Egigurenek, Aristegik luze jokatu, zain zegoen Egiguren, jaso egin du Aristegi, nahi duen egiteko aukera, 2. kuadroan eskerrez. Pilota indarrean erabili du, ondo eraman du Egigurenek, horreztu ezer egin Aristegik, aukera ona zuen, baina ez du aprobetxatu, eta gero, 3:30 horre... Kantzauta, Egiguren, bize kantzauta, baina... Bai, ez du baliatu, berez horre zerbait gehiago egiteko aukera zuen, baina ez du asmatu, pilota lurrera, 9-11 eta saskira zuzenean Aristegi, honek ere arnaz hartu du, 10-8 partzela sartu dio Egigurenek. Alde batera behi otetik, bestaldera behi jarri. Bai, 9-11. Eta hortxe, gustoko pilota aukeratzen Aristegi, zerko benizaio Aristegiri, Enrique? Zu botillero bazinan, pelota bizizia. Pelota rapidu eta zego duen eta horre danok aprobetxetakua. Velozidadea aprobetxetakua. Garrote dauka, ezta? Eta garrote aprobetxatzeko. Pelota bizia, beti hobe. Bizitxu eta bintzau, eta toke gehiagakula zalegia. Ikusiko dugu, baliatzen duen ala ez. 9-11. Egiguren irabazten, Aristegi gautzen. Hor da Lekarauzko mutil gaztea. Sakea egin, eskuinez hartuko da Egiguren.
Bostetik, eskuinez, Aristegi luzegi, eman dio galanta, baina ez du neurtu. Luzegi. Oparitxoa, kasu honetan Aristegik Egiureni. Horre behartzera joan da, aurkaria behartzera ematera joan da, baina ez du neurtu eta ies egin dio pilotak. Bueno, 12 eta 9. Zelan aldatzen den partidu. Bai. Aitaren batean gainera, Partidu baten partidu bi. Eta kasu 3. batean ikusiko dugu, mendik eta 22 Euskalo. Bai. Eskerrez errestoan ondo Aristegi, bostetik Egiuren, txokoan luze, pilotaka da ona, eskuinez Aristegi, Egiuren, botera, berriz ere txokoan behartuz, eskerparetean behartuz, orain bai, dominatzera pasatu aukera duka, deja da egin du, bikaina, txokoan efektuarekin hau ere, ze ondo menperatzen dituen efektuak Egiurenek, bai eskuinan egin da baita eskerrarekin ere, orain ere txokoan, baina efektuarekin eta... Da joko luzi ondo dominan da behonepe Egiurenek, Bai. Aristegi behonepe joko luzi ondo iten da. Bai, akaso biziago Aristegik erabiltzen du pilota, baina honek ondo... Manejo gehiago. Bai. 13 eta 9, Harrike, lautantuko errenta. Bai. Egiurenek eta orain erosoago ikusten dugu, bera. Erosoago, bera. Bere alde ikusten da partidua. Bai. Batxeen hartzen bi pilotariak. Lautantuko errenta orain arte izan duen handiena Egiurenek eta guk, errepasoarekin jarraituko dugu. Esaten ari ginen, datoren astean, Olatz Arrizabalaga eta Leire garai nor baino nor gehiago kaiolan, eta ondoren Mata eta Irurita, De La Fuente eta Aldaberen kontra. Mata eta Irurita duela 2 urteko irabazleak dira. Eta abenduaren 22an, Amaia Aldai, eta oraindik ez dakigu salsamendi jokatzeko moduan egongo den ala ez. Ez, segurua. Seguruenik ez. Lesion eta ez da egongo jokatzeko. Beraz, beste bat etorri beharko da. Bai, beste bat. Eta gero, Murua Eskuza, urtarrian Asperekin debuta egingo duen pilotaria, eta Igoa Ugarte Mendia, nor baino nor gehiago. Bai, partidu gogorra. Edarrak, Edarrak. Ondo urte eta behintzet. Seguru baietz. Izenetik ona dira. Hori da. Bueno, hortxe da, sakia egiteko gertu. Egiguren, 13 eta 9 irabazten. Ondo jokatzen gainera. Horre bote eskaxa mandio pilotak. Hala ere moldatu da, txokoan luze Egigurenek, horre pilotaren bila, baina oker joan da Aristegik, gero Egigurenek berak ere ez du baliatu, Aristegik txokoan luze, orain Zabalera ireki, bere burua lurra bota da bikain Egiguren, txokoan luze Aristegik, azkenerako Aristegik lortu duen tantoa, hor momentu batean aldrebestu eginda, baina gerora Zabalera bikaina Aristegik nola eraman duen Egigurenek oso pilota gaitza, eta azken pilotaka da txokoan luze Aristegik 10 eta 13. Tantu gogorrein join be, Antxe Egiurenek pelota bat ez dago aprobetxo lehenengo pelota zutan, da gero hartu dago mandu atzera zerak, Aristegik eta hortxe. Txokoan luze jokatu du Egigurenek, gero Zabalera Aristegik, bere burua lurrea bota eta jaso Egigurenek, eta azkenean eskuin sotamanoz txokoan luze, Aristegik 10 eta 13. Oiar Aristegi. Sakera, eskerrez hartuko da Egiguren. Airez Aristegi indarrean, ireki, eskuinez Egiguren. Aurkaria behartuz, botera orain Egiguren, lautardian, indarrean. Eskerrez Aristegi. Joko klasiko ikin. Bai, orain biak botera jokatzen. Lehenako tipo da. Orain aurrera egin du Egiguren, txokoan goxo utzi du, iritsi egin da Aristegi, Egigurenek pilota atzeratu guran, ez du behar de moduan arrotu, Aristegik eraman, baina Egigurentzat aukera ona, bipareta eskerrarekin, iritsi egin da Aristegi, txokoan luze jokatu du, biak ala biak nekatuta, eta azkenean ezin eraman Egigurenek, biak nekanek ikusten ditut, lehertzeko zorian, bueno, bazken tantoa gorri 11 eta 13. Partidu luzein bizake. Bai. Ona, partidu luzein bizake. Baten apurtzen espada eta jauzi. Bai. Horren, oraingoan ere nekatuta ikusi ditugu. Bata zein bestea,
Pentsa, nola datorren orain Aristegi, bere burua denpora emanez, eta Peio Etxeberria pausunan eta egiten duen moduan. Astiro, etorri. Pauso txikian, Arnazari buelta emateko alegin horretan. Bueno, 11-13. Ja, zer egiten duen Oiar Aristegi kasu honetan. Hor da, Aristegi, Zuñez... Saki, Bai, 12-13, sakez, ustut lehena, zuzenean, lortzen duena. Oker espanago, Sake ona, Spitik eta Zeit erdizen eskusatzeko zazoien jauzi da norman bera. Bueno, pentsa, bana onda markaioa. Gero, sorte eta bat aurreratu da Aristegi. Gero 10 eta utxeko partziala egindu Egiurenek, eta azkenerako 13 eta 9 lautantuko errente izan du. Eta orain, tantu bakar batera, gerturatu da Aristegi, 12 eta 13. Hor da Aristegi, Eskuinez, ez txapara, nik izan behar jaso inberzula, baina ez. Beste tantu bat zakez, 13 hori nekaren ondorioa da, Enrique. Bizepe nekatik ondoa, bat apesta euskatzen zen deskantzu, behin bai. Orain bai. Bueno, 13, bana 8 eta 13, Enrique. Eta ez dakigu, zer etorriko den. Hemendik aurrera. Onduen aguntetan da benak, irabaziko. Bai, hori da. Bueno, ez dakiguna da, bietako zein izango den. Egiuren oraintxe, zeri da. Bueno, ez da horren nekatuta egongo. Negatute pixo duz, Bai. Topera, eta partidu... Dena ematen. Bueno, erdizez, horta zeitantu ditu eta, bai, tante duen erdizen hori niokazik. Hori da. Oin hemendik aurrera aizilek batak... Gehiago notatzea, nekea. Ez, beste 12 bat tantuaz partidua mitzia. Gero beste 13. Bueno, ikusiko du. Torri naiz nik gaur, bueltan etxera txuletarek joateko asmoarekin, baina ez zaite egokitu, Harrike, urrengo astean izan beharko da. Bai, honi suerteleke. Ondean, Jokatzen da nahi urtetet. Hori da. Bueno, aleina jarraituko du. Jokatzen segiduz gero, hori da. Baten bat urten dut. Behin urten dugu. Txuletarekin egiten dugu ametxeta. Bueno, 13, markailuan. Parekotasuna nagusi. Hor da. Aristegi, sake egiteko gertu. Eskerrez, Egiuren, arrestuan, bipareta efektuarekin Aristegi, iritsi egingo da Egiuren, eta gaizto jarri gainera, Eskerrez Aristegik pilota arrotu, botera jarriko da Egiuren, ez du horra aprobetxatu, orain txokoan efektuarekin luze, Eskerrez Aristegi pilota ireki, eskuin sotamanoz Egiuren, txokoan luze eraberean Aristegik, beste tantu gor bat ari gara ikusten, Eskerrez txokoan luze, pilotak da hona Aristegik, eraman Egiurenek, Aristegik iruta erdian, txokoan luze, aurkaria behartuz, honek txokoan efektuarekin utzi du, beste dejada bat kasu honetan Aristegik efektuarekin, ez iritsi Egiuren, berriz ere, Nafarra aurretik, aspaldiko partez, 14 eta 13. Bueno, orain botera ari dira, gehiago jokatzen. Bai, lehenako joku egiten da, joko klasiko egiten da. Hortxe efektuarekin dejada txokoan, dejada ona izan da, bere burua lurrera botadu bai, Egiurenek, baina ez da nahikoa izan pilota jasotzeko, eta 14 eta 13 aurretik Aristegi. Nekatuta ikusten zaie biei, Bizek. Pasada latza hartzen ari dira gaurkoan. Dena ematen da, hemen asko dago jokoan, eta bai. Borrakarako gertu, bai Oiar Aristegi eta baita Iker Egiuren ere. Hor da Nafarra, sake egiteko gertu, 14 eta 13 aurreratu da. Eskerrez Egiuren, pilotaren bila Aristegi, esker gantxoa bizia, ondo bildu du Egiurenek, botera jarriko da Aristegi, txokoan luze Egiuren lauan, eskerrez indarrean ona da, entregatu egin du Aristegi, zer egiten duen Egiurenek, txokoan luze ez du asmatu, orain lanak zabaletik, kontrakantxara, horre behartuta, eskuinka da, frontizean bai, baina botea
kontragantzan egin du pilotak 15-13. Zabalera behir onda eta korputzei bulte ondizu, monpizak horpeloti bardu zartzeko. Bai. Ainegetan kanpora behir onda bera, Bai, oso behartuta iritsi da. oso behartuta. Bai, etzen erreza. Izan du aurrez aukeraren bat, baina ez du baliatu eta gerora ordaindu egin du. 15-13. Beste takadaka doa, Enrique, 6 eta utxeko takada orain egin du gorriak, Aristegik. Gatzea, saki hartzen da, ninbesti, bera haintzen azten da, Bai. nindilik ebeste takada bat, ja. Ero kantzute gatu, hori esilek izan aurrera duin. Ez da jakitzerik ez, baina orain arte takadaka joan da, Bai, bakoitzak bai, bere takadaka. pilotarekin eta zagearekin asmatu egin duta. Hor da, sakean Aristegi eskerrez Eguren, luze Aristegik, indarrean Egiguren, pilotak adauna da, bostetik Aristegi, aurrera egindu Egigurenek, esker gantxoa, ireki, zain zegoen Aristegi, eskuin sotaman osoran txokoan Egigurenek luze, bote lasterrean Egiguren, Aristegi nahi duen egiteko aukera, zabalean indarrean, bikain, partida zieran egin du, antzeko jokaldi bat, alegia katxaen erditik, pilota eskuinez zabalera naite indarrean, eta oraingoan ere, bikain mugitu du 16-13, Enrique. Da oso tantu gogorrain eta Eiguren ikusitzako hori pelotia tantu batzuk garin ezin baltze segiduko zan, bai hori ja izten azite duz, iztenez, alegu ezin ja azite duz jokun. Pentsa, bana egon da markaioa. Gero, 8-1 aurreratu da Aristegi. Ondoren, sakea berreskuratu du Eigurenek eta 11 eta 9 jarri da. Gero 13 eta 9 ere bai. Eta azken zazpitantoak 9tik 16ra Aristegi egin ditu. Beraz, gaurkoan behintzat, sakearen jabe dena baliatzen ari da. Bueno, hori buruz buru askotan pasatzen da, baina takadak. Nito peloti nabino gehiago, sakeaz dominetan da betantu eta behin dominetan aziz, gero bentaja ondizio egiten du. Bueno, ez dauka pronostiko garbirik. Hirutantuko errenta dauka Aristegik, bueno, errenta polita da, zergaitik ez esan, baina hemen lanean jarraitu beharra dago. Oraindik ere asko geratzen zaiolako gaurko neurketari. Bueno, asko bata... Emozioari dagokionez, gero ikusi egin behar, baina... Bata jausten bada, digule... Bata hogeta bire badoi, 6 tantu eta 8 tantu amitxuko da. Oin ameiruku badoi aurrera, beste tantu mordo bat india. Gogorra doa. 36 minutu, baina benetan pilota bizi eta mugituta eta lehiatuta. Bono, ia ba. Sakerako Oier Aristegi. Eskuinez. Eigurenek eskerrez pilota atzean jarri du, aire sartuko da Aristegi, zabaletik Eiguren. Aristegi botera lauan, ez du pilotak da jo, Eigurenek dominatzera pasatzeko aukera dauka, eta hortxe eskerrez pilota atzean jarri du, laugarren kuadroan, makurtu egin behar izan da eskerrez hartuko Aristegi. Ez du behar den moduan jo pilota, lurrera joan zaio, lurrera erori zaio, 14 eta 16. Aia berra, beste takaratxo bat egin da, behar zuen, Eigurenek zerbait, Bueno, guk hori gure, eurek. Eurek, bakoitzak berea. Bakoitzak berea. Bai. Genti humoreko ero zerindo. Gustora. Bai. Bueno. Bai, eta oso partida politari gara ikusten bigarrena, Oso, lehiatu bat, ondo jokatu bat, eta bakoitza bere armak baliatuz, ikuskizun edarra eskaintzen. Iker Egiguren sakea egiteko gertu 14 eta 16 ari da galtzen Azpeitiarra. Hor da. Sakea egin du, Zeiti gora, kentzera joan da Aristegi, goiko koltsoira zuzenean, 15 eta 16. Ez da zake, erreza izen, Ondo sartu zaio eskuan, Eskuen ondo sartu zaio eta emun hitza eta gora. Bueno, berriz ere, 6. tantoa, oker espanago Egigurenek, sakez. Aristegik? Aristegik ditu 2.
Etik, saketik, ariztegi bezakau egin beste egin dugu, erreztau egiruneko beto. Hor da Bagiuren, sake egiteko gertu, sake luzea da, ezkerrez Aristegi pilotaren bila Bagiuren, erasora pasatzeko aukera, indarrean ireki, bildu Aristegik, ezker gantxoa, oraingoan ez du ezer egin Bagiurenek, eskuin sotamanos bai, pilotak da atzean jarri eta Aristegi behartu, ezkerraz, bikaine Bagiuren, eraman Aristegi, txokoan deja da Bagiurenek, oraingoa ezin bikaina, Iker Bagiurenek jokatu duene, tantoa erasora joan da, tantoaren hasieratik behartu egin du Aristegi defentsa bikaina daukela erakutsi du, hanka bikainak dituela, baina azkenerako ezin eraman, pentsa orain azken pilotaka ikusten ari gara, txokoan deja da egin du, baina aurrez oso behartuta Aristegi, amazeina, Enrique. Egirunek apuntu dute tanto onain jo, Aristegi oso tanto ona joka dute. Bai, defentsan bikain. Batzeneko pelotiena izia heldu. Bai, banda, sortzina, amairuna eta amazeina, orain arte neurketa. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu. Iker Bagiuren. Sakea luze, Aristegik ezkerrez eraman, Bagiuren pilotaren bila hirugarren kuadroan, kantxaren erdian, ezker gantxoa, orain moztu egin du. Aristegik eta dominatzera pasatzeko aukera dauka, ezker gantxoa bizi, iritsi da bai Bagiuren eta bizi zetorren pilota ezin gozatu, 17. tantoa lortu du Aristegik. Ez du partidua. Bai, pronostiko argirik ez duena. Orain ere, bizi mugitu du pilota Aristegik eta iritsi da bai Bagiuren, baina indarra hondiarekin etorri zaio pilota eta ezin kontrolatu. Ezin kontrolatu. 17 eta 16. Aristegi berriz ere aurretik. Lekarozko mutil gaztea. Hor da, sake egiteko gertu Aristegi, pilota luze jokatu du. Ondo errestoan Bagiuren, laugarren kuadroan luze Aristegi, ezkerrez Bagiuren pilotaren bila Aristegi, ezker gantxoa zabaletik, Bagiurenek moztu eta gaizto jarri. Ezkerrez bikain atzeratu Aristegi, baita Bagiurenek ere. Aristegi pilota rotu, lauan boleaz Bagiuren, Aristegi botera lauterdian, moztu egin du bizi, bikaina. Sekulako abiadura eman dio. Kasu honetan pilotadi Aristegi bikain moztu du. Moztu eta gaztau, Gaztau egin du, gaztau. Jota bertan garatu pelotia. 18 eta 16. 18 eta 16. Bueno, bitantuko errenta Aristegirentzat, ez da erabakigarria, baina neurketan nola doan ikusita garrantzitsua. Bai, garrantzitsua, hemen tantu gazko pizitan duen. Zeran, jota gutxi bera, jota gaztau da ben. Bai. Ba hortxe, sakerako Aristegi, Oier, 18 eta 16, ari da irabazten. Nafarra, ezkerrez hartuko da errestoan Bagiuren, erresto hona da, lauterditik Aristegi indarrean, Bagiuren pilotaren bila, ezker sotamanos pilota txokoan luze jokatu gura izan du, orain bai, aprobetxatu nahi du botera jotako pilota, eskuinez Aristegi txokoan luze, ezkerrez ireki edo nahi bai bentsat Bagiuren, baina eskura etorri zaio Aristegiri eta honek eskuin sotamanos bipareta egin du, Ormabiko horretara abiatu ere ez da egin Bagiuren, negatuta dagoen seinale, 19 eta 16. Ba, gustora jo, hanka gelditzen jota zelako sotamanu, Parera etorri zaio eta eman egin dio, ez? Ormabizepe gustora, Bai, hortxe errepikapena. Lehenengo Hau txokoan luze, urrungu. bai, ezkerrez irekitzen egin du da Bagiuren, ez du behar den moduan ireki, eta parera etorri zaio Aristegiri eta honek pipareta indartzua, Ormabiko indartzua, 19. tantoa lortzeko, 19 eta 16. Bueno, hortxe da, Oier Aristegi. Zubizarreta, baina Zubizarreta, aurkari bila finalean, eta bi lagun hauek, txartel horren bila, bipareta efektuarekin Bagiurenek, erantzuna
Aristegik eta azkenean Nafarrentzat tantoa 30 Enrique. Egin, intentzio hona auki dut, Ormabitxo jotxu, ez dut zabaldu frontoin erdizen gatu da peloti eta gero bestik eukeria Ormabitxo joteko bia. Bai, eta baita aprobetxatu ere. Aprobetxatzen ari da, Bai, azken tanto hauetan Aristegi baizaten ari den aukera. 36, oraindik ere, ez dago ezer erabakita, bi pilotariak nekatuta, baina egia daia azken txampan dagoela neurketa, 53 minutu, leian hasi direnetik bi pilotari gazte hauek, eta momentuz gorria nagusi 36 Aristegi. Baina partida hona jokatzen ari dira, biak ala biak. Hor da Aristegi, ez, barruan da. Aso egin du Egigurenek, lauan Aristegi indarrean, Egiguren pilota atzeratu duran, bostetik, Aristegi, Egiguren, irekiz, pilota irekiz, Aristegik bildu, Egigurenek luze txokoan orain, Aristegi sartuko da, kantxaren erdian utzi du, Egigurenek eskuinez pilota atzeratu duran, ez du behar den moduan gozatu, orain bipareta efektuarekin igerri indio eta gaizto jarri, ondo Egiguren defentsan, Aristegi lauan, eskerrez bipareta, tantu gorra hau ere, Zabaleti bipareta egiten alegindu da Ikerre, Egiguren kale edo bale, kasunetan kale izan da, 21-16. Bai, Ormabik uiten hasi, bai Ormabataz gelitu data. Hori da, bigarren era ez da iritsi. Bigarren ez da iritsi. Ez. Eritsi baltza, biarleko gomotza zen besti egia. Baina nekatuta, bi pilotarian nekatuta, oso bai. nekatuta. Partidu gogorra ari dira jokatzen. Biak ala biak, partidu oso gogorra ari dira jokatzen. Aristegi eskerreko eskumako hankatik ez da, errenka. Bai, zerbait badu. Bierturan batero. Trabaren bat baduka. Baina ez du amore emango, Bueno, bazken sake egiteko gertu. Oier Aristegi, txalo hauek beretza dira. Errestuan Iker Egiguren. Aristegiren sakea, eskerrez hartuko da Egiguren. Boleaz Aristegi, txokoan luze. Ematera joan da Egiguren. Ez du asmatu eta azkenerako garaipena Oier Aristegik 22-16. Menderatu du kasunetan Iker Egiguren, horren bestez Lekarozko gaztea jokatuko du finala, Beñat Zubizarretaren kontra, Bana, Sortzina, Mairuna eta Maseina egonda neurketa, takadaka joan den neurketa Enrique, baina azken 6 tantoak errenkadan Aristegik egin ditut, azkenerako 22-16 lortu du garaipena. Bai, merezi dute, asko injertzua erako gogorrago amaitu du partidua, pelota asko inabe, bize kantzaute, partiduko oso gogorra joka dute. Nari bedentote, zederako, finalerako partidu gogorra garatzen dana, ze Aristegik deko joko bat, da Zubizar eta beste bat. Da joko oso desberdine, batak klasiku dugu eta partidu tantu luzi egiten dabena, da bestiek bolea eta harina meitzen dabena, eta berzela urta. Nik partidu politu urtelekela ustot. Oier Aristegi, Gabon eta zoriona. Eskerrik. Majo sufrituta, baina finalerako txartela lortu duzu. Bai, sufritu dugu, haunitz, ez da indik almenos, beraz ez da git, eta bai, konten. Ondo hasi zara, markaioan abantaia polita hartu duzu, baina gerora, Egigurenek ere bere lana ondo egin du, eta esan daiteke, takadaka joan den partida izan dela, ez? Sakearen jabezenak baliatu egin du hori. Bai, zaila da hemen fronton honetan sakera matea, eta gero berai ez hau egoz ustea, rematerako, eta hortaz nik uste batez ere takadaka dela. Oso jokamolde ezberdinak dituzue, zuke, bizi jokatzen duzu pilota, Egigurenek beste erabatean jokatzen du, baina biok ala biok partida ona jokatu duzu. Bai, gaur naiz komodo sentitu, ez zaiten pilota ateratzen, eta ez da nekatuta nintzen, eta gero berak ere gauzak zaildu ditentu, ezkerra da, eta beti ere zailago da, diferente da ezkerren kontra, efektua eta bai. 22-16 garaipena eskuratuta, finalerako txartela lortu duzu, Olazarre txapelketan hori gauza handia da.
Bai, konten. Bai, lauterria jokatu, finala jokatu, eta, bueno, a ber, finala zer muzio baten da. Baina Zubizarreta izango da zure aurkaria, kasu honetan, ez dakit, zetra sartzen dizun final horri. Zaila, oso pelotaria da, eta tantoa errez amaitzen du, aparte gero ere, defensa hona du, eta ber. Ja zer gertatzen den hilaren 31an, Oier Raiztegi zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek, gaurko bigarren finalistaren iritzia, benetan gustora, majo sufrituta, garaipen eskuratu duelako eta bera izango delako, Aristegi izango delako, hilaren 31an finala, Beñat Zubizarretaren kontra jokatuko duena. Beste jardunaldi bat ere joan zaigu Enrique, torri gureana. Enrique, gaurkoan Kaiolako partidak ikusi ditugu, eta lehenengoa, nahi baino azkarrago joan da, bigarrenean gehiago gozatu dugu, eta finalean Beñat Zubizarreta eta Oier Aristegi egongo dira. Bai, nipen dut partidu hor joko oso desberdinedek, bata klasiko jogatzen dago Aristegik, da Zubizarreta dana hid eta dana joko oine esateakon joko modernu, eta horraz desberdintxasun horraz partidu eta kadaka juko dala pentope, partidu gogorra urtengo dala ustot. Hori urtezarreunean jakingo dugu, norke janzten duen txapela, urrengo bi asteetan ere, ikuskizunik ez da faltako golazarre txapelketan, Zaldibarren, binakako finalerdiak jokatuko dira, era berean, Kaiolan, kasu honetan emakumezkoek ere presentzia izango dute, lekutxoa izango dute, baina hori datorren astean, gaur 8 eta gaur 15 izango da. Gure partetik, besterik ez, gaur ero gozatu hartu dugu pilota afizionatu mailako pilotarekin eta horrelaxe jarraitzeko asmoa daukagu urtea bukatu bitartean. Beste barik, Gabon eta datorren astera arte. Gabon.